Bueno, bideo batan egingo ditut ekuazio ez linearen sistemak. Hasiko naz, 76. orrialdeko eta 9. ariketan dauz lau ariketa daude. Agertzen dira, bi sistema ez ezagunak izendatzailetan gutxienez ekuazio batean izendatzailetan ez ezagunak dauden ekuazio mota bat, eta beste bi sistema errodun ekuazioekin. Gero ingo dugu, bebai, 30. 30. ez dira agertzen olakoak, naiz eta x biteri agertzen denez, metik x edo y askatzerakoan, berriro urten ordezterakoan hemen behian, izendatzelean x-a edo y-a duen ekuazio bat sortu. Eta hemen ziurazki urtengo dira ekuazio bikarratuak amaitzeko ebazten sistema. Bueno, hasiko naz, 29. Egiten. Bueno, gogoratzen bozue klasean komentatu dut hemengo ekuazioan edo olako ekuazio motatan ezagunak izendatzailetan agertzen direnetan egin behar duguna da izendatzaileen MKT kalkulatu eta ekuazio osoa bidertu bider MKT hori. Hori derrigore egin behar izango dugu. Hori bai, aldu egin hasi aurretik bakantzen goiko ekuazioan x edo y eta ordezten bigarren ekuazioan, edo hori egin ondoren. Engo ditut modu bietan. Hau zein got hasieran desagertaraz izendatzaileak MKT-az bidertuz, eta beren kasuan ingot aldrebez, ordeztu lehen eta gero desagertarazi. Zetan aldatzen da asuntua? Bueno, gogoratu izendatzaileetan x-ak eta y-ak agertzen direnetan, egiaztapena egin behar da, soluzioaren egiaztapena egin behar da. Bueno, jarretuko goten prozesuaz, segituan kalkulatuko ditugu x eta y, ekuazionetan x eta y agertuko dira, eta gero, soluzio bakoitzak, hau da, x eta y bikote bakoitzarekin, egiaztatuko dugu amenea betetzen da, ea soluzioa da. Gogoratu, ekuazio mota honetan, egiaztapenak egin behar dana, da bakarrik konprobatzea izendatzailetan ordezterakoan ez duela zero emoten. Eta esaldi hori ipini behar duzue. Izendatzailetan ordeztuta ez duen ez zero emoten, baliogarria da ekuazio soluzio hori. Edo bitariko baten zero emoten badao, edo bietan zero emoten badao, esan behar izango duzue. Izendatzaileetan ordezterakoan zero emoten duenez, soluzio hori ez dala baliogarria. Gehietan beti da baliogarria, Vale. Bueno, horren hasiko gara. Zein da hemen MKT? Bueno, hemen MKT, izendatzaileen MKT da hiruren biderkaketa. Hiru bider x bideri. Orduan, ekuazio hori bidertzen badugu bider 3xy geratzen da. 3xy zati x gehi 3xy zati y berdin bi bider 3xy zati 3. Vale? Orduan, simplifikatuz, x-arekin, y-arekin eta 3-arekin sistema geratzen da. Vale? X gehi y berdin bi, eta bigarna da 3y gehi 3x berdin 2xy. Vale? Orain, goian askatzen badugu x edo y, kasu honetan aukeratzerakoan goratu baita izate dutela, aukera dagoenean bat edo bestea bakantzeko x edo y, batzutan txarto aukeratzen badugu, txarto, edo zein aukeratuta ala izango dala egin, baina segun zein aukeratzen dugun batzutan bidea errezagoa egiten da. Kasu honetan, x eta y bakantzerakoan antzekoa geratzen da, y berdin biken x edo x berdin biken y. Eta x eta y
leku bardinetan agertzen denez beko ekuazioan, agertzen da x solte, y solte eta x bideri bidertuta, borun kasuetan beren digu. Nik adibidez, engot y askatu. Y berdin biken x. Markatu. Atzera botako tau. Biken x. Markatu. Hauen peinata. Gogoratu beti bakantzen dugunean ez ezagun bat, gero horra jo behar izango dugunez kalkulatzeko i, x-a kalkulatzen dugunean, komenigarria da marko baten jartzea edo kuadro baten jartzea. Eta orain horreztuko dugu i bigarrenean. Orduan geratzen da, iru bider biken x, gehi iru x, berdin bi x bider biken x. Orduan geratuan ekuazioan, biderkaketak egingo ditugu, dan alde batera pasa, eta ebatzi ekuazio hori. 6 ken iru x, gehi iru x, berdin, 2x bider bi, lau x, eta 2x bider minus x, minus 2x karratu. Iru x eta ken x desagertzen dira, eta orduan, gomendatzen duten ez ni beti, x karratua positibo geraten dan lekuan, ara eramatea, kasuetan dana pasatuko dugu eskerraldera. Eta orduan geratuko da, 2x karratu, ken lau x gehi 6 berdin 0. Hau ekuazioa simplifikatu izango dugu zati bi. Hau da, simplifikatu ez, hobeto esan da. Ekuazio osoa alde biak zati bi egingo dugu. Eta orduan geratzen da, x karratu, ken 2x gehi iru, berdin 0. Eta hemen ekuazioa ebatzi, formularekin. Bi plus minus, erro, bi karratu da lau, ken lau bider nik hemen txarto indot zeo zer, parkatu, parkatu. Hasieran minus bi eren zan, beraz hemen minus dago hemen, beraz hemen minus bi hemen, beraz hemen minus, beraz hemen minus eta hemen gehi, orduan dana bestaldera pasatu berko nuke, eta hemen ken 6 geratzen da. Hemen ken 6 da. Beraz hemen ken iru, eta orduan lau bider minus iru, zati bi. Kasu honetan, eskerraldera pasa beharrean dana, hemen, ekuazio honetan, eskerraldera pasa beharrean eskumara pasa dut. Eskumaldean x karratu positibo dalako. Parkatu, ikusten zuen ez, txarto kopiatzeak zelako arazo ekartzen dituen. Ez dut errepikatuko, txiko tolanik. Orduan, geratzen da, x-a izango da, bi plus minus lau gehi amabi amasei, amasei erro lau zati bi. Hau da, bi gehi lau 6 zati bi iru, bi ken lau minus bi zati bi minus bat. Beraz, x-aren soluzioa dira x berdin iru eta x berdin minus bat. Sistemaren soluzioa kalkulatzeko, x bakoitzarekin kalkulatu behar dugu bere bikotea, bere i. Kasuetan izango da, biken iru, hau da, minus bat. Orduan, soluzio bat da x berdin iru, y berdin minus bat, eta bestea da x berdin minus bat, eta i izango da bi ken minus bat, hau da, iru. Orduan, bi soluzio ditu ekuazio honek, iru, x-a iru, i minus bat, edo x-a minus bat, i iru. Eta biak dira baliogarriak, hemen egiaztapena egin behar dugu, gogoratu. Eta normalean esaten dizuet, ipintzeko olako ikur bat jakiteko gogoratzeko egiaztapena egin behar da. Egiaztapenean esan behar duguna dela, biak baliogarriak dira izendatzaileetan ordezterakoan 0 ez dutelako emoten. Idatzi behar duzu hori. ¿De acuerdo?
Estupendo. Horren beste bidetxo batean, ingo dutzuet, eta behatzi B, gero C eta D. Lehenengo, bueno, bideo eta. Ez beste batean. Venga, gero arte.